Naiz irratian, bigarren kafea. Arratsaldeon guztioi, Julen Mai, arratsaldeon, tarrapata. Arratsaldeon Inigo, tarrapata. Arratsaldeon bai, tarrapata. Bale, uste dut garbi geratu zaidala, danborrak izan beharko dira gaurko sarreran derrigorrezko doinuak, ez da mai? Bai, eta gainera gaurko errepasoa danbor arradaz josita dator. Tarrapata. Baina zineragoaz? Bueno, bale, ados. Gaurko egunean 3 zuzendari puska jaio ziren. Jose Luis Garzi, David Lynch eta Federico Fellini. Federico, cosa fai! Ni hasiko naiz, Jose Luis García Muñoz, edo Jose Luis Garzi izenez ezaguna ekoizle, kritikari, telebistako aurkezle, literaturigile, gidoilari, zinema zuzendari, espainiarra da. 1983an ingelesez besteko film onenaren kategorian Oscar sari irabazi zuen Volver a empezar filmarengatik. Sari bererako beste 3 aldiz izendatu dute. Sesión continua, asignatura probada eta El abuelo dira bere filma, azpimarragarrienetako batzuk. 56an jaio zen David Lynch zinema zuzendaria, gidoilaria, aktorea eta musika elektronikoaren ekoizlea. Bere jarduera artistikoa pinturaren, musikaren, publizitatearen, argazkigintzaren eta baita altzarien diseinuaren esparruetara ere edatzen da. Twin Peaks telesailetik hasi eta Elephant Man edo Mulholland Drive pelikuletara. Bere ibilbidean ohorezko Oscar saria ere jaso du. Stanley Kubrick eta Federico Felliniren zinearen jarraitzaile amorratua izan zen. Hain justu, Fellini bera ere gaurko egunez jaio zen, baina 1928an. La Dolce Vita, La Estrada, Otto Emezzo, Amakord, Txinetxita mugimenduaren eta gerraosteko zine europearraren erreferentea. 4 Oscar sari, ohorezko Oskarra, ohorezko BAFTA, denetarik irabazi du italiarrak. Eta zinetik atera gabe dator beste danborraren errepika. Punta-puntako 3 aktore gaur bezalako egun batean hil zirelako. Beatriz Lilly, Audrey Hepburn eta Johnny Weissmuller edo benetako Tarzan. Guain harrapatzen du Tarzan boiarena. Beatriz Lilly erekin hasiko naiz. Beatriz Lilly Toronton jaio zen 1884. Beatriz Gladys Lilly zen bere benetako izena. Eta bere garaiko pelikulitan aktore komiko ospetsuena bihurtu zen. 1984an jaio zen Errumanian Johnny Weissmuller kirolari eta aktorea. 20. hamarkadako igerilari onenetakoa izan zen Olimpiar jokoetan urrezko 5 domina eta brontzezko bat irabaziz. Estatu Batuetako 52 txapelketa irabazi eta denetara nazioarteko 52 errekor lortu zituen. Igerilari bilbidea amaitu ondoren, Tarzanen pertsonaia antzesten zuen 6. aktorea izan zen. Eta paper hori 20 filmetan antzestuta, Tarzan guztietan ospetsuena izan zen. Benetazko Tarzan? Hori da. Eta 30 urte betetzen dira Audrey
Hepburn Belgikan jaiotako eta Ingalaterran ezitako aktorea zendu zenetik. Hepburn da Oscar bat, Emmy bat, Grammy bat eta Tony bat irabazi dituen pertsona bakarrenetakoa eta baita pelikula bakar batengatik, alegia Roman Holiday edo, Roman Oporrak edo pelikularengatik, Oscar bat, Urrezko Globo bat eta BAFTA sari bat irabazi dituen lehen aktorea ere. Eta paper ahaztezinetan murgilduzkero, adibidez, My Fair Lady. We'll celebrate the glory of you, and whatever you wish and want, I gladly will do. Tarrapata. Ea zer egiten duzuen danborrarekin fikziozko proposamen hirukoitz honekin. Mortadelo, Buzz Lightyear eta La Bruja Averiaz. Buf, Mortadelorena argi dago, Ibáñez marrazkilariaren eskutik 1958 Mortadelo eta Filemon lehen aldiz argitaratu zituzten Pulgarcito aldizkarian. Filemon. Nik ez dakit main nondik atera duena, baina tira. Partxiz? Bai, partxiz. Jode la oka, mango izunik zuri. Buzz Lightyear ere uste dut badaki dela zergatik aipatu duen Julenek. Okerezpanago, Buzz izena jarri zioten astronauta handi baten omenez, Buzz Aldrinen omenez, ilargia zapaldu zuen, bigarren pertsona izan zen, baldin eta ilargia zapaldu badu izakiak hori beste kontu bada. Eta orain justu Buzz Aldrinen 83. urte betetzea da. Infinituraino eta are urrutiago, Buzz! Tenez goratzen, Mortadelo, Buzz Lightyear, eta zein zen hirugarrena? La Bruja Averiaz. Bale, badakit La Bruja Averiaz. 2019 zendu zen Lolo Rico kasetari eta telebista zuzendaria, eta programa arrakastutxu baten sortzailea. La Bola de Cristal. Para Dios, y me importa un patio que tiene esta bola que a todo el mundo le mola. Te sientas enfrente. Julen, y harrapatu la bola de cristal honek. Es un alucine. Es como un ordenador personal. Es la bola de cristal. Uste ya mai baietze? Bai, esan honik mai harrapatu la bai. Bueno, aizue, ondo dago mai la bola de cristalekin gustora zabiltzazu, baina ni pentsatzen un, akaso ni izan naiz satelital xamarra, da naiz enteratu ontaz, baina inoiz entzun du la bola de cristali buruz izketan jendea, baina uste dut Julen abio gazte xamar gemiltzala. Mitiko. Aizu, ez dugu ahaztu behar, bertsolarien artean, danborjole handienetakoa, Sebastian Lizaso jauna, 1948an jaio zen, gaurko egunez Azpeitin eta pentsatzen dut jaio orduko hasiko zela negarrez, trapata entzuten, Azpeitin horrela xibiliko ziren, gaur bezala, xe? Zerbaitagatik izango du Sebastian izena. Eta urteak beteta ere, sasoiko dago, erretiro hartzeko, nik uste dut intentzio hondirik gabe. Harria askotan naizta arauak, zerbaitek litzazken hautsi, hemen bakoitzak bere bidean, alduena erakutsi, 50 urte ia, eta ez dira de gutxi, oraindik ere naiz arriskuan, inoiz ez naizen ikusi, ofizioa galtzen badete, afizioari eutxi. Earra, ofizio eta afizio, bazuen baimenarekin, ona azken barrilen errepika. Tarrapata, urtebete pasada rockero handienetako bat hilzenetik. Meat Loaf. Ziur nago gure gorko gonbidatuak prest daudela zalapartarekin jarraitzeko. Esaterako agurtzane belauntzaran edo horrelako bidai itzulera hoien inguruan hariko gara.
Edo Montes Solidarios elkarteko kidea den Kontxi Franco. Edo bibak, bihar eta esan ezin. AC menaxatua egin duten gaur bertan aurkeztu duten plegu kantua osatzeko. Edo Maialen Tellabide, Wendy Carlos musika sintetizadoreen aitzindariaren inguruan hariko zaigu. Konpainia, az gaitezen. Ez tutu makillak eskuekin. Afinatu danborrak eta ustu barrilak. Adi begiratu zuzendariari eta ez atera hileretatik. Arratsaldeon pastelerok, Tatiagok eta Praizkuarenak urtarrilak 20 ditu gaur eta ostirala da. Ongietorri guztioi, bigarren kafera. Zuekin jaun Andreok Praizkuarenetan Praizkuarenena Mai Gorostiaga Pozo Down Under Turreko laugarren etapako 3. motoan da Mai Gorostiaga Roseti. Arratsaldeon! Arratsaldeon motorra nago baino atzean koko daukat! Kaixo, koko naiz eta gaur barrien eta damorren arteko diferentzia azalduko dizuet! Arratsaldeon Mai Gorostiaga Pozo, Down Under Turrean Peio Bilboaren garaipena ere ospatu dugu azken orduetan, baina tira, Down Under Turra jarraitzen da bilina eta ez mototik baizik eta etxeko sofatik Julen Julen Goikotxe Orbegozo, arratsaldeon. Arratsaldeon. Izketan ari zaizuena Uinigo Asensio Ulurbide gaur bigarren kafeak 514 du, arratsaldeak 4 eta 16 minutu, urtarrilak 20, gu hemen 3, baino Leicester 6 izateko aspirazioan, horrelaxe biderkatzen gara, bi da. Gaur kantutzarra besterik ez ditugu izango, bigarren kafean Leicester aurkeztuko dizuegu, dagoeneko sarreran aurreratu dizuegun menaxatua horren ondoriozko kantua, baina gaurko saioa abiatzeko eta maite duten tartean murgiltzeko bigarren kafearen klasiko bat, honek ez du inoiz utzi egiten, Raila Montanen You Are The Best Thing. Mai Gorostiaga Pozok konta diezagun zer den maite duena. Ba, jo, ez da oso ohikoa, baina gaur maite dutez daukat. Ni beti maite dut, baina gaur benetan, hau bizkat zutan. Eta kontzeptu bat jarri nahet mai gainen. Kontzeptua da Kapi QA. Gorroto dut Kapi QA. Maite dutez Kapi QA. Eta zer da Kapi QA? Kapitalismo kulturala asumituta. Wow. Kapi QA. Hor uzten dut kontzeptua. Azken astetan lagun batzuekin, kultur eragile batzuekin izketan, kontzeptu berri horri buruz askotan hitz egin dugu. Kapitalismo kulturala asumituta. Kontu zerrekin. Maite dutez. Nila zenbaki, ari nintzen mentxatzen, zerrote du Maik, zenbaki nauka. Baina, ez kontu detu naiz, ez dela kapikuaren kontzeptu berri hori arridura zarrapatu nahu, Hor uzet, eta kapikuen bezala, hasieratik bukerara edo bukeratik hasierara berdina gertatzen da. Kapitalismo kulturala asumituta. Kontu zorrekin. Bai, ze kapitalismo kulturala asumitua edo asumitutako kultura kapitalistak leku berdin eramango gintuzke. Igual. A ber, hemen txatean gorka tope daukagula atxaldeon, gora Donostia eta gora Danborra da, eta gora Azpeitia eta gora Danborra jotzen zabiltzaten guztiak. Julen, ikusten nola atera den eguzkia? Horan inoterietan ere eguzkia hoxe bestik ezafalta.
Larri bili. Gaur hotze sakatzen gauden bezala, kaso inauterietan, eguzki bete-betean, 20 graduren bueltan ibilitakoa gara duela izain beste urte, beraz, aurten ere zarritu. Nik laizteri izango ditugun gonbidatuetako bat, inauteri batzutan ezagutu nuen. Baina ez dut kontatuko nola, ura ez lotxaraztearren. Gorkak esan digu oso jertxe polita, Asensio. Jo, ez dizuk gezurrik esango, Gorka, aspaldikoa da, baina pixkat motz gehatze zait, eta hor txibiltzen aiz, egun osoa, tira eta tira, berakaz, eskax. Irratirako balio du. Horregatik jarriet, gaur bigarren kafean ez zait gerria ikusiko, pentsatu dut, espero, eta horrela egin beharko dugu. Zenbat parra egin deten Mairen interbentzioarekin, eta bai, kantu puxkada hori ere nire gaurko maite duta da, haze kanta eharra galdetu esan ezin, zer da martxoak 12 Euskal Herrian? Ean Euskal Herrian izango da, ez? 12an. Martxo, beti, Gorka, hau nire errua izan da. Normalean zure errua izaten da, komak etzizkiazulako jartzen, baina gaur ni izan naiz. Martxoaren 12an, galdetuko diogu esan ezineko Janireri Laister, nola ezagutu ninduen inozteri barkatu, zer dagoen martxoaren 12an, baina Jon Lizarazu, Jon Lizek esan digu, eta kultura asumitua duen kapitalismoa, bueno, hau da kontzeptuekin malabarea, kultura asumitua duen kapitalismoa. Eharra ez da bai da, mai gainen jarrita ja. Meloi politeri zabaldu. Bai, bazen garaia, bazen garaia. Julen Goiko Txarbe oso. Bueno, gaurko nere maite duta ez dakit, zoria, sortea, berriz jaiotzea edo zer den, baina lagun batek duela aste pare bat, istripu haundi xamarra izan zuen, altuera haundi xamarretik, 8 metrotik erorikoa izan zuen. Kasurik gehienetan, horrelako erorikoa daudenean, bariko ginen esaten, pertsona bat hildela eta horrelakoak, baina horregatik, ez dakiz hori ona, sorte ona, berriz jaiotzea den, haustura ditu, kolpe handi hartu du, baina bizi organorik eta ez du ukituta, ebakuntzak egiten ari zaizkio, eta ondo bidean, denbora beharko du, baina ondo osatuko da, beraz, hori da, gaurko nire maite duta, horrelako gehientxoenak okera ateratzen dira, baina kasu honetan badirudi den ondo aterako dela. My eyes been stung with dust and blind. Held you in my arms one time. Ni ohituta nago gozak gaizki dabiltzan horietan piraguan ibiltzen eta ondo ateratzen ikusten ere bai. Eta bihar piraguan ibiltzera noa, Bidasoa ibaia jaistera noa, Julen, beraz seinalona izango da. Egia den. Seinalona izango da. Minik hartuko bibili, Minik hartu da biliko naiz, asko dakin jendearekin noa, ez da nubion ibilin itzanean bezala, bat ere etzekien axuele gabe den norberarekin bakar-bakarri joan nintzela, baina ura dabil, baina tamainan, eta esan diate jeisteko moduan dagoela, eta, ni fio naiz. Oso ondo, gozatu. Eta maite dut, horrelako aste bat amaitu, eta pentsatzea, bihar piraguan ibiltzea jongo naiz. Duela gutxi txukunduen piragua, Danubiotik etorri bezain pronto udaran, nire Danubioko piragua oraindik Budapesten dago, ez dakit itzuliko den edo ja udaran bertara joan, eta jarraituko dudan handiken itxasu hileraino edo, baino erosi nuen piragua bat, eta tamainaz justu xamar aldatu behar nizken gauza batzuk, eta bat eta beste aurreko asteburua baliatu nen hortarako, hemen hori baian sartu nintzen, ikusi nuen tamainaz ondo dauka dara, eroso nagoela, eta tira, orain joan barra daukat, kubrearen bila, palaren bila, ze beste trastea gora pixka galduta dauzkat, bakoitza toki batean. Baina hemen inguruan. Donostian, bai. Tolosa eta Budapest artean ez, Donostian. Bai, Tolosatik Budapestera bidean Donostiatik pasatzen zea. Errepidez. Este urona izan, Venga. Eta bai, maite dut olako piragua plan bat eukitzea, eta guzkitzu dagoenean, ura askorekin, ibaia, uste dut Bidasoa jaisteko giro aproposagoa zaila dela topatzen, naiz eta erorizkero uretara, fresko xamarre gongo den. Eskimotajea inoiz, baino eskimalagoa izango da. Esnatzeko. Eta hau esan da, gaurko gure lehenengo gonbidatuak aurkezten hasi beharra daukagu, eta hementxe dauzkagu dagoeneko gurekin, bakoitza bere mikroarekin, oso jende profesionala dira hauek. Iasan, hola, gustoa ematen du. Aitor Carrasco Iñaki Beruete eta Janire Arantzabe, Iruroi, arratsaldeon eta ongi etorri bigarren kafera. Arratsaldeon. Arratsaldeon. Irurok ondo entzuten gaituzu, ezta? Bai. Perfecto. Bueno, maite duten dinamika dagoeneko ikusi duzue, eta badakit gainera chat pribatuan Janireri etxegolan horiek jarri dizkiogu, eta azalpenak ondo eman dituztela, beraz, Janire, zu hasiko zara, zein da zure maite duta?
Nire gaurko maite duta pixkat, Julenek esan duenarekin, bueno, espreski hori, baina pixkat lotuta dijola esango nuke kasualitateak diela, nire gaurko maite duta. Askotan sentxatzea daukat bizitzan igual gehiagi saiatzen gehala edo gauza batzuk iriz daitezen eta gehiagi estutzen ditugula gauzak, zerbait gertatuko danan esperon edo, gero askotan ez die gertatzen. Eta aldiz, gure, gaina referentziatuko etatea berri egun kanta, espero ez duzunean edo gauzak gertatzen dianean, hori politia izaten dela, ez? Gure kasuan adibidez, kanta batera bat genuen, ez geneukan batera argi kanta zeri gara orkestu, bideoa ingo genuen edo zer, eta bai bere garaian itzen genuela, lurra ingo balu oso politia izango zala bideoa grabatzea. Eta kasualitatea, kanta atera baino 3 egun lehenago elurra indigu, eta grabatu ala izan ditugu plano batzuk, eta olatea dugu bideoklipa elurretan, eta maite ditutolako kasualitateak egia esan. Nire pentsatu gabe sortzen dien hauek. Zuen artean bideogilerik edo badago edo pixkate elkarlanean aritu zarete? Elkarlanean, planoak denon artean grabatu ditugu, bateria dituak izan gabe, eta gero bai, montajea indon pertsonak, bai berak gu baino ezagutza desentea iago ditula, eta nabaritzen da ikusten montajean. Ondo da, Iñaki Beruete, arratsaldeon, zina zure maite duta? Arratsaldeon, bai, maite duta, pixkat, behin dela 25 minutu euki ditut, ez, pentsatzeko, eta ez ditzeien ez bururatzen, oso hotza naiz ni. Eta, hotza zalea baita, eta, pixkat lotura bat aurkitu ez, bai Julen eta bai Janirek esandakoarekin. Gehien bat, espero ez duzuna, aurreko uda izan zen Kriston Berotxua, eta inork ez genuen espero olako hotza eukitzea, eta niretzat, hotza kristona da, osea, beroa baino hobeto eramateet, arraura naiz, bai. Baina, lurra ikustea guzkiakin eta hola, pixkat, esan dezaket, hori izan dela nire gaurko, inspirazioa ez dakit, porque igual ez dut ez idazten gaur, baina, ez dakit pozik nago horregatik. Jende arrara... Ondo esan dudan, no ez, baina, Bai, jende arraroekin topo egiteko lekuare aproposa duzu, hemen ni salbuespen, baina mendik aurrera jende oso normala ez dago, beraz, lasai egon Iñaki giro honean zaude. Bai, Julen. Bai, salbuespena, bai. Aitor Carrasco, arratsaldeon, da zure maite duta zein da? Arratsaldeon. Ikusiet programa hasieran pentsatu dut Lynch, esatea David Lynch, ez, urteak betetzen asko maite dut, baino abesti bat esango, 20 urte betetzen dituena, eta maite dutena gurasoen kotxean bidaiak egiten dituenan, La Oreja Van Goren 20 de enero hori, ez, orain dela 20 urte atera zen, eta, agian beste musikalki aldatu naiz, baino txikitan ez, edo bidai hoietan eta entzuten zen ezakit gaur egun ere kotxean Spotify, baino horatzen naiz disko hori geneukela, eta gaur urtarriak 20 dela ere, ez, San Sebastian eguna, eta abestia orain dela 20 urte atezala, abestia maite dut, eta La Oreja emango ere maite dut, aizu gustatzen zaitela. Ondo dago, hemen, dogmarik gabe. Gero jarriko dugu 20 de enero kantu hori, ostras, 20 urte. Horrek esan nahi dugu ere sartzen ari garela, Julen. Nik gogoan dut hain gazteren intzala kantu dugu. Ta ez duzu ezagutzen la bola kristal. Kalkulau. Aizue, kontua kontu, gaur plegu kantu aurkeztu behar dizuegu, bere protagonistetako batzuk gurekin ditugu, aurkeztu berri dizkizuegun, Janire, Iñaki eta Aitor, baina lehen da bizi entzun egingo dugu eta gero azalduko dugu, bibak, bihar eta esan ezinen arteko, elkarlanetik nola sortu den kantua. Eskatu dezuna, hau botera behin
Hauxe da plegu, esan da bezala, esan ezin, bibak eta bihar proiektuen artean osatutako kantua, eta, bueno, ez da erresa izango, horrelako kantu bat, 3 proiektuen artean gauzatzea, baina 3 proiektuak zertxo bait ezagututa, esango nuke antzematen dela, 3 bueno, ez dakit, giroa, plegu kantu honetan, Iñaki, konta iguzu, hasi zu, 3ak zaudete gaur hemen, bueno, nondik sortu zen plegu osatzeko ideia hau, eta nolakoa izan den pixkat prozesua, 3 proiektuen artean kantu bakar osatzeko? Bueno, egia zan... Bai, mikroa nik iriki dizut, eta oain zuk itxi duzu, saiatu... Bueno, Aitor, bitartean, bai, Iñaki hor zaude? Hortxe, bai. Barkau, Bai, lasik. Bai, azkenen, bueno, bibak aurrekorten atea genuen EP moduko bat abesti zuzatuta, eta berez instrumentala zan, eta danok esate ziguten, zeatik instrumentala eta ez ahotsa, ez zehose. Bueno, pentsau genuen Aitor eta biok, galdetzea, kasu honetan Janirei eta bueno, beste baten pentsatzea, ez genekiun horrekin itea, eta bueno, azkenen lortu genuen biharrekin eta Janirekin zehose egitea. Horra ase izan dana. Aurreko urtean, bueno, pixkat ideia hoi garatuz. Aitor, nola hasi zen prozesua, zeinek zeinek bota du lehen hasi hori, lehen akorde horiek, gero ahotsean melodiak, bueno, nolako izan da pixkat prozesu hori? Bueno, pixkat, Iñaki komentatuen bezala, gure proiektu instrumentala, batez ere referentzia hartu genuen pixkat, bueno, proiektu instrumentalak bare, baina, bueno, pixkat akustikoa eta ezberdina, New Yorkeko talde bat badago, City of the Sun, mendik ere gomendatzen dizuetela, hola kaja hoi eta bigetarrekin, eta, bueno, pixka bat bozetoak hasi ginen abesti batzuena egiten, eta hau pixkat ateratzen zaigun guri, eta, bueno, ikusten genuen oso instrumentala etzala, eta altzizaiola ahotsa sartu eta bueno, genula beste detailetxo batzuekin aurrera egin abestearekin eta bueno, pentsatu genuen Janire ahotsa oso ondo jongo zala eta berekin laniteare geneukan gogoa, jan ikustet ezakitu, baina orain dela urte batzuk ja ezagutzen gehala, eske pandemiakin 2 urte horiek eta ja galduta, hori uste ja urte batzuk diela, eta bihar, bueno, biharrek The Main abestia aterazon bideoan parte hartzeko orea edukinun eta bertan ezagutu genuen eta bueno, pentsatu genuen ere etzala aukera txarra izango 3 artean lan egitea eta besti bat garatu ez, orain ezakit, baina ikusten dute artista handi asko beraien artean batzen direla ideiak botaz eta bestiak sortuz eta pixka bat hori izan, eta bueno, ni behintzat pozik geratu naiz, esan dezulako 3 badaukela bere puntua, beraz hori da lortu nahi genuena, bakoitzaren estilo hori markatu, baina abestia bera, bueno, bakoitzaren zatiak eduki, baina abestia izatea azkenen 3 ez? Eta berez, alde hortatik hori esan bali mazu, ni behintzat ja pozik geratu naiz, hori zala behintzat nik lortu nahi genuena, nik uste hori bakoitzaren puntua jarriz, abesti politxa egitea. Badu ezpairik gabe, eta, bueno, esango dugu Urretxu Zumarraga ingurutik abiatutako trenak, brinkolara ez, bestalderun zartu eta gero mendian gora jarri zela altzaгаrateraino heltzeko. Funikularra bihurtu zen. Funikularra bihurtu zen trena, eta hemen nortasunetaz aritu garela, eta bakoitzak bere puntua, uste dut, Julen Janirek kantatzen duen orok hartzen duela, oso Janireren, oso esan ezinen kutsu hori, nortasun hori, eta hemen ere nabari da, ez, kantak eran, bueno, badagoela, arantza bez. Noski, bere ala nabaritzen da, eta gero Aitorrek esan duenaren bidetik, ez, zuri esan dizu, eskertzen dizula, ez, bakoitza bereti duela, uste dut hori ere badela, ez, Janire garrantzitsua, ez, kolaborazio bat, edo elkarlan bat izan dere norbera izaten mantentzea, ez, bestela norbera espazara, gauzak ziurrenik ez dira batek nahiko luken bezala, ez lirateke batek nahiko luken bezala aterako. Nik uste askotan igual, olako kolaborazioak ere egitea gaur egun igual oso modan jarri dela, eta askotan moda horrek ekartzen dola, bueno, kolaborazioak ere edozeinekin egitea. Eta, bueno, nien ez horren oso aldeko ari esan. Eta uste dut, bueno, zerbait berezikin niretzako musikak daukan, bueno, nire bizitzan daukan papel importantea, daukan importantzia kontun hartuta, bueno, saiatzen naiz benetan abestiak egiten, nahi etelako benetan, eta
nahiaren bidetik gehiago interesagatik baino. Eta uste dut, ja urte batzuk esan da Aitorrek elkar ezaguz eginala, niretzako ere zerbait diferentea zanez, musika instrumentala normalen ez dut gehiagin zuten, eta ez dut gehiagi jorratzen. Egia da haiek lagunak nitula, eta haien kantak entzuten jarri nintzela, eta nik bihar ere pixkat, hola deskubritu nun. Instagramen ezagitzenek jarraitzen nun batek bere kanta bat jarri zuen, eta niretzako ere ordu arte entzun gabeko zerbait zan, beste referentzia berri bat, eta proposatu zidatenen bioakeko, iruen arten zerbait egitea, eta bializu daten nolako bukle moduko bat kantaren hasiera hartako punteoa dana gitarrana. Eta esan asko gustatu zitzaiten, eta segitun konektatu nun, oen kantuan lehenengo estrofadan melodia horrekin, eta ikusten nun oso ni izan nintekela kanta hortan bertan ere naiz eta beste batzukin lan egin. Eta niretzako ere lehenengo aldi izan dagoela beste batzukin baita ere kanta bat sortu dutena, baina aldi beren oso politia izan da, ez da izan beste gabe ahotsa jarri eta listo baizik. Eta izan da nolabait prozesu bat nun denak parte hartu egun, deno jungean poliki-poliki gauzak garatzen, eta nik uste hori importantea dela norbera beha alizatea ez, beste batzuekin ere zer horri izan alizatea eta askatasun hori izatea nik uste oso importantea dela. Eta esango nuke abestiaren momentu honetan agertzen dela, pixkat bihar, sinte, organo, sintetiko xamar, baju, kolore horiek ere, eta haren ahotsa, badirela ez, pixka bat, janire kantuari ere egindako ekarpena ez, iaia kantuan gertatzen doa, iaia prozeso naturala gertatu zen bezalaxe. Bai, eske, holaxe izan da, hasieran bibakekoek bazuten esan bezala hasierako puntioko bukle moduko hori, egun baten ibaiekin gelitu nintzen, oain estrofadan hauts melodia hori proposatu nun, eta melodia hortatik abiatuta gero juntzen gainontzeko guztia etortzen oso prozesu natural bat, elkarri audioak eta grabaketa diferentek bialtzen, eta biharrekin ere hola lan genuen, azkenen bialtzen genitun proba eta audio diferentek, hautsa sartzen genion, gero organoa, bajua, eta pixkat hori oso natural, pretensio handiri gabe, ez genukan ez da inungo presarik, eta ikusi degunean, guretzako hola behar zola eta hola maite genula kanta, ordu niritxia momentua jendeari erakusteko, eta nik uste, oso politia izan dela bidea baita ere hola itea. Oroitzen ditut irra, oraindik etortzear diren leguna. Zelaia, izan zia. Tira, Iñaki Beruet eta Aitor Carrasco bibak taldeko kideak, Janire Arantzabe esan ezin proiektuko kide. Agurtu behar zaituztegu aurrera egin behar dugulako, azalpen batzuk behintzat entzun ditu entzuleak, baino nik uste garrantzitsuena plataforma digitaletan kantua, YouTubeen kantu eta bideoklipa ikusteko aukera badutela, Plegu oraintxe aurkeztu dugun kantua, eta 300.000 esker gaur guretzate tartea hartzeagatik, eta datozela, kontzertuak, bakoitzak bere proiektuarekin, eta noski proiektuak kantu hontan bezalaxe, zuzenean ere uztartzeko aukerak sortzen badira, gauza ederra izango da, ezta. Mila esker zuek. Mila esker. Eskerrik asko. Zauria zeuden lekuan orain, gultunan gari balego. Janire Arantzabe, Iñaki Beruet eta Aitor Carrasco agurtuta, Pleguren Plegu izeneko kantu ederrau ondo aski ezagututa, guk ere badaukagu aurrera egin beharra, mentxe, bigarren kafean, naiz irratien. Naiz irratia entzuten ari zara. Bilbo aldea, 92.2. Gasteiz eta Arabako lautada, 91.5. Donostia aldea, 93.8. Gernika, 96.7. Leitza, 95.1. Bortziriak, 103.1. Urola, 91.8. Goierri, 102.2. Legazpi, 94.6. Naiz
irratia. Mendian gora haritza, antzak aitzean dabiltza, itxasoaren harimak dakar gainera bitxa. Kantatuko dut bizitza, usteltzen espazaititza, mundua dantzan jarriko nuke jainkoa banintza. Atzo bete zen urtebete Iñaki Alonso Rajado, indio espeleologo handia zendu zela. Askotan hitz egin dizuegu, bai Mai Gorostiagaren eskutik, bai Andoni Mateos geografoarekin, indioren jardunaz, asko izan ziren bere aurkikuntzak, lorpenak, lanak, eta baita arke saretu zituen elkarte eta harremanak. Eta gaur horietako baten inguruan aritu nahi dugu zuekin. Eskutik eskura, izarren salda urdina danda bizina. Montes Solidarios edo Mendi Solidarioak elkartearen inguruan aritu nahi dugu. Irabazi asmorik gabeko erakunde pribatua da eta dibertsitate funtzionala duten pertsonei zuzendutako mendiko jarduerak sustatu eta antolatzen ditu. Horretarako, bai pertsona itxuen eta ikusmen gutxiko pertsonen mendi gidaritzan, baita jolet aulkia erabiltzen eta honen gidaritzan trebatutako pertsonak dituzte, horrelako egoerak bizi dituzten beste pertsonei bizitza erraztu eta mendian gora eta batzutan mendian bera ere jartzeko. Montes Solidarios elkarteko Kontxi Franco dugu telefonaren bestaldean. Kontxi, arratsaldeon. Arratsaldeon. Bueno, guk egin du hemen gure lotura, pixkate etxera ekarrita, etxe hontako kide askoren laguna zelako, hain zuzen ere indio, baina tira, elkarlan horretan arituta ere asko dira zuekin elkarlanean aritu direnak, aipatu ditugu ez, mendiko gidaritzan trebatutako pertsonak, horre Montes Solidarios elkartearekin lanean diardu zuenak, jende askoren elkarlanetik lortu zenuten ez, martxan jartzea Montes Solidarios proiektu hau eta oraindik ere martxan irautea ezta? Bai, alde batetik izango dizut oso ondo azaldu duzula zein den eta ze helburuak betetzen ditugun. Eta, gero bestetik esan nahi duzuet, 200 iaia 20 pertsona bazkide ditugu gure elkartean, horietako gehienak voluntariak dira eta beraien esker gure elkartea martxan dago eta aurrera doa eta gero eta gauza gehiago egin ditugun. Horiek dira erabiltzen dituzten tresnak modu egokian eta segurtasuna nolabait dibertsitate funtzionala ditugun pertsonei hori bilatzen, ez da, gure segurtasuna. Oso modu kolektiboan egin. Bai, Kontxi esan barkatu, kontatu zuk. Gero hori voluntarioak alde batetik, gero gidak dira pertsona batzuian formakuntza berezia dituztenak eta gure tresnak ondo manejatzen dituztenak eta ekintzak antolatzen direnak eta ardura hartzen dituztenak. Eta gero, hirugarren taldea gure bazkiden artean dira erabiltzaileak eta horiek, ni adibidez talde honetan nago, ingurune naturala eta mendia ezagutu nahi ditugu eta horretarako beste pertsonen laguntza behar ditugunez, hori hurbildu ginen eta hurbiltzen gara Montes Solidariosera eta handik lortzen dugu aukera ekintza horiek egiteko. Arratsaldeon Kontxi, mai naiz. Bai, kaixo mai. Nik esan behar dut, aipatu behar dut, erabat flipatuta gelditu nintzen ezagutu nuenean, zuzenean, zer egiten duzu, eta zan umentzako tailer batean, nun bai aulki jolet, eta pertiga itxuena, eta benetan, ikaragarria, niretzat zan, ez dakit, altxorren batez, aurkitu nuen bapaten nola umekin, ze arlo pedagogiko, sakontzen pilo bat umei irakasteko edo esautarazteko nola eraman dezakegu horrelako pertsona mendira eta horrelako txangoak egin dezakegula, ez?
Bai. Begira, egun erabiltzen ditugu bi tresna desberdinak. Bata da Juleta aulkia. Suposatzen dut momentu batean edo aukera izango duzuela argazki batzuk jartzeko. Ikusten ari dira streaming bitartez jarraitzen gaituztenek, baina irrati zentzuten gaituztenentzat nik alako deskripzioa egiten saiatuko naiz, Kontxi, da gero zuke zerbait utzi badu lagundu. Joleta da, aulki bat edozein ingurutan ibiltzeko modukoa, todoterreno moduko bat, gurpil bakarra dauka erdian, eta bai aurretik eta bai atzetik baditu olako helduleku batzuk, esango nuke, bi gidari behar dituelako aulkionek, ezta? Hor etxerita doan pertsona, eta aurretik eta atzetik gutxienez gidari bana behar du aulkiak hemendian gora eta bere ibiltzeko, ez? Hori da, gutxienez bi, eta aldapa oso gogorra baldin badago, bai goruntz edo bai beruntz, juteko beste bi pertsona arnazekin lotuta eramaten dute aulkia. Baina bai, orokorrean hori da, eserleku bat, eta eserlekuaren azpian gurpil bat, eta gero alboetan, aulkiaren alboetan bi marra, eta handik ondo helduta, eramaten dute aulkia bi pertsona, eta hori maneiatzen da dena. Eta gero hori aire batetik Juleta aulkia. Eta gero beste aldetik daukagu norabide barra. Da, deskribatzeko berena izango zen atletismoko pertiga baten itxura daukala, za? Eta orduan horretan hiru pertsona juten dira, horrean dagoen esan behar du bazenolako arriskuak edo berezitasuna dauden lurrean, harriak edo akoska edo zioster goitikan eta makurtu egin behar da pertsona. Gero, erdian badago itxua edo arazoak ikusteko daukan pertsona, eta hirugarrena nola baitere gidatzen du barra hobeto eramateko, bai. Esan, Kontxi, aurrera. Bai, eta orduan tresna horiekin hori askotan juten gara mendira edo irterak egiten ditugu, eta orain ez dakit denbora izango dugun kontatzeko ze proiektuak ditugun eta ze kintzak egiten ditugun. Noski, Kontxi, zu lasai, bigarren kafean beti dago denbora gauza interesgarriak entzuteko. Berazuk kontaiguzu ze proiektu dauzkazuen eskuartean, ze bestela gu galdetu behar genizuna, así que aurrera, kontaiguzu, zertan zabiltzate. Bai, begira, gure proiektuen artean baditugu, badaukagu bat, guk esaten diogu biden belaunaldi konektatuz, eta da, adineko pertsonak eta ikasleak konektatzea. Proiektu hau sortu zen, orain dela 2 urte eta piko COVID-arekin egon ginenean, eta batez ere adineko pertsonak ezin ziren, ez familiakoekin, ezin horrekin konektatu. Eta orduan, ibururatu zitzaigun, gazteak eta batez ere gazteak diren gaztei komentatzea, ze izan duten, nola bizi izan duten adineko pertsonak horrelako egoera. Eta orduan, ekintza edo proiektu honek baitu bi gauza desberdinak. Alde batetik juten gara eta beraiekin egitera, eta proposatzen diegu irtera bat, gure anillo berdetik irtera bat bere familiakoekin edo bere lagunekin egiteko. Eta gero ikasleentzako badaukagu bideo bat eginda, bideo horretan adineko pertsona kontatzen
kontatzen dute ze izan den beraien esperientzia, eta orduan ikasleek ikusi eta gero, beraiek kontatzen diguten beraien esperientzia, aitan amonak dituztelako, edo bere inguroko pertsona helduekin harremanak izan dituztelako, eta orduan hori oso esperientzia polita izaten ari da, ja 2 urte daramatzagu prozesu honetan, eta hori oso unkigarria izan da proiektua. Gero, aurten ipiniko dugu beste bat baztertzeko arriskuan dauden kolektiboak gizartaratzen, eta horietan parte hartuko dute espetxetako biztanlaria, baztertuta beratzeko arriskoak dauden gazteak ere edo nerabeak, eta genero indarkeriaren biktima diren emakumeak, edo baztertzeko arriskuak dutenak irteretan eta hitzaldietan parte hartzeko. Eta orduan hori ere prestatzen ari gara, proiektua, eta aurten eramango dugu horrera. Beraz, Kontxi, barkaidazu segundu batean, hor badituzu 2 proiektu berri esan da bezala, ez? Bata, belaunaldi ezberdinen arteko harremantze hori sustatzen duzuena, beste oraintxe kontatu diguzuna, baztertze arriskuan, egon daitekeen, bai violentzia jasan duten, bai, beste egoeretan, baztertze egoeretan edo errisku egoeretan edo egon daitekeen jende horri, nolabait laguntzeko ere, martxan jarri duzuen proiektua. 2 proiektu hauetan, Kontxi, mendia albo batera geratzen da, edo mendia ere badago nolabait hor sartuta, edo ez, edo pixka bat zabaldu duzu, ez? Monte Solidariosen jarduna beste esparru batzuetara. Mendia oso zabalduta dago proiektu hauetan. Azken zinean, agian, belaunaldiaren proiektuan, mendiran joan beharrean egiten duguna da inguru naturaletara eramatea, eta orduan irterak egiten ditugu inguruan, adimineko pertsonak dira, eta orduan zaila izaten da beraiekin mendira joatea. Baina, inguru naturalean batez ere. Eta gero, baztertzeko arriskoan dauden kolektiboekin, normalean guke prestatzen ditu urtero egiteko 15 irtera. Horietako gehienak mendietara juteko dira. Eta orduan, horietan, kolektibo hauekin egin nahi duguna da, beraiek gurekin parte hartu ekintza hauetan. Orduan, hori beste dozen pertsona hona bezala, animatzea eta irteran parte hartzea. Orduan, sartuta dago eta mendiko gaiarekin. Eta gero, mendiarekin oso sartuta ekartuta ere badago. Badaukagu beste proiektu bat, Kobarda zuloak bizitatzeko proiektua da. Eta berez... Gainera, Kontxi, okeraz banago, gure lagun indiok, berak gonbidatu zuen Monte Solidariosi, behingoz, eta zeba esarete sartzen amalurren, edo zeba esarete sartzen kobazuloetan, eta ustetu dut, lehenengo momentutik bere ideia jaso, eta, lanean hasi, eta horregatik sortu da escuchando el silencio kimen hau, ez? Hori da. Orain dela 2 urte edo, indio jarri zen gurekin harremanetan, eta ilusio handia zeukan, berak ikusten zuelako gure tresnekin posible izango zela, eta orduan hori kontaktuan jarri ginen, eta oso pertsona interesgarria, eta egiten zuena izaten zuen eta guri kutsatu zigun. Eta orduan egon ginen prestatzen proiektu bat kobazuloetara juteko izango zena. Eta orduan kostatu zaigu, eta azkenean berak ez du ikusiko, baina gauzatu da eta ja martxan jarri da. Euskal Herriko 8 kobazuloetara jungo gara,
nuke. Horietako, bueno, bisita bat egin dugu, Pozalauan egon gara, egon ginen junden hilabetean, eta benetan, bueno, nik aukera izan duen juteko, eta, bueno, zora garbia izan zen, estalaktitak, estalagmitak, xutabeak, eta, bueno, harrigarriena izan zen estalaktika eszentrikoak, Eta esaten dute, gravitateari desafio egiten diote, eta edozein norabidetan hasten dira forma harrigarriak hartuz. Eta orduan bai, oso aukera polita izan zen, eta hilabete honetan urtarrilaren 29an bigarren irtera egingo da beste kobasulo bat ikusteko. Arrikrutz oinatin dagoen kobasuloa ikusteko. Igandean ez da, Kontxi? Urtarriak 29 igandea. Hori da. Eta horri indioari omenaldi bat izan dadila nahi dugu. Horretan Gasteiztik antolatu nahi dugu autobus bat, alik eta jende gehien juteko, eta hor bilduko gara, nola bait bere proiektua aurrera eramaten. Eta edo nor apuntatu nahi badu edo zurekin harremanetan jarri behar dela? Bai, hori izango zen hobena, eta horretarako nik ez dakit handikan daukazuen telefonoa edo, baina begira, modurik errezena eta webunean sartzea, ez da? Bai. montesolidarios.org bertan sartu, eta antxe daukazue eskuinean kontakto izeneko atala, eta bertan zuen izena, emaila eta mezua jarri, eta harremanetan jarriko zarete, eta telefonoa ere hemen badaukazue, eta WhatsAppa 6-7-4-7-2-4. Hau webunean agertzen den telefonoa Kontxi, edonork harremanetan jarri nahiko balu, ez da? Hori da, oso ondo, eta gainera, bueno, gu oso positibo ginateke, azken zinean, guk nahi duguna, gure helburuetako bada inklusioa, eta orduan guk antolatzen ditugun ekintzak, egin ditu jente guztirako, eta orduan alik eta gehien apuntatzen badira, hobeto. Jartzaitezte harremanetan montesolidarios.org webunean, edo 6-4-7-2-4 telefono eta WhatsAppean, eta Kontxi Franko eta Kontxi Frankoren lankidek, esango dizueten nola egin behar duzuen, eta ze proposamen mordua daukaten, gaur kontatu dizkiguten proiektu hauek guztiak aurrera ateratzeko. Franko, plazar bat izan da, eskerrik asko guretzat hartu duzun tarteagatik, eta jarrituko dugu harremanetan, egitasmo berriak iritsiala, gonbidapena botako dizugu, beste kafetxo bat hartzeko gurekin. Eta zuei ere eskerrik asko aukera ematen diguzuelako gure proiektua zabaltzeko eta jendeak gu ezagutzeko. Eskerrik asko eta beste egun batean ea beste kafe bat hartzen dugun elkarrekin. Hori da, aurrez aurre izango da. Kontxi Franko, mila esker, segi ondo. Vale, agur, eskerrik asko zuri. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Naiz bidaiari aldizkaria irratian ere bai. Alba Cabrerarekin asteazkenero arratsaldeko 7:00. Uinen bidez bidaiatzeko prest? Eta guk uinen bidez bidaiatuko dugu, baina naiz irratiaren estudio zentraletara azken orduaren bila, Goibelategi, arratsaldeon. Baita zoi ere ekipo azken ordukoak Gasteizera karamatzak, Gasteizen Espainiako gobernuak zabaldu asmo duen errefuxiatuen zentroa dela eta EAJ eta PSren arteko ikamikak jarraipena izan duelako. Azkenak Moncloaren asmoen aurka hitz egiten, Xabier Legarreta eta Aitor Esteban izan ditugu azken honek proiektua birplanteatzera deitu du Madrilen egindako adierazpenetan. Geunkan, ezelango barririk aurrekontuetan agertzen ez delako,
eta gainera, bueno, nik izandako batzarrean, berak ez eustan ez eraipatu, alderantziz, hartu emona oso estua zela Eusko Jaurlaritzarekin, eta, bueno, transferentzia dela eta, bera prest ikusten ebala, gauza batzuk bai transferitu eiteke zehala, eta abar, eta orduen, batean olako gauza bat jakitea gainera ez gobernuaren partetik, medio batek atara dau, ez leipena... Horexek beraz, EAJak Madrilgo Kongresuan duen bozeramalearen hitzak, Araban beste aipamentxo bat besterik ez, Europar Batasunak ez duelako onartuko Arabako mahastiak jatorrizko deitura babestua sortzea Espainiako gobernuaren aldez aurreko akordiorik gabe. Gogora ekarri behar dugu Espainiako gobernua izendapen horren aurka agertu dela berriki Lakuako gobernuaren arabera eskari hori zilegia den arren. Errepidetara begira esatea ez dugula aparteko goraberarik Euskal Errepide sare nagusian, eta gu bueltan izango garela 6 aurrera informazioaren ariaren 3. edizioan. Gero arte. Gero arte Goibelategi eta eskerrik asko, horixe azken ordua, eta guk bidaiatzen jarraitu behar dugu. Aspaldi ezken nuen agurtzan belontzararen laguntzaz bidaiatzen, baina iritsi da, aurten ere lehen aldien festa hau, aurte berriarekin, agurtzan arratsaldeon. Kaixo, atxaldeon. Ondo bizialtzea. Oso ondo. Bai, eta gaur gaina asko zobeto zuen gana etortzea, estudiontera etortzea netzako imaginatu bidai bat bihurtzen da. Goizen prepatu inbezu, pixkatola itxuro oso jantzi, eta etortzea irira, ziutatera, eta, badirudi mundua irekitzen zaizuna begi horrean, ez? Eta gaina, ez dakit sekula gertatu zaizuen, bidai jatzen nahi ziatenen, igual ja, arropakola usaio hartzeu ba. Eola, esatezu, ai ama, guztua esartuko nuke arropa garbi gaiuan ba. Nik nire burik gaur tolo esan, tximini usaia entzute jo. Bai, eta orduan, bidai bada. Nire errealitate txikitik, errealitate errealera etorren naiz. Baina, Tolosan tximini asko da biltzalako jarrita egun hobetan? Tolosan ez baina, mendialden bai. Mendialden bai, Tolosan ez dut uste baino, Hoi elur goixoz besteko. Elur asko izan dezu egunotan ingurun? Pixko bat. Bai. Tamainan? Bai, tamainan. Tamaina haundixego gara eskertoko nun, Bai. Bai, izaten da ba, isolamendu behartu pixkat. Bai, hola, ara, etxetik ezin ati hau poza, Atzo izan zen, sarreran, aipatzen genuen ez, elurra bai, baina etxin isolauta geratzeko modukoa ez da egon, eta beraz, relax, ez da dia inor astoratu eta erotu. Gurtzan belontzaranekin bidaiatu behar dugu, baina gaia oso polita da, ze berriro itzuliko gineatekeen tokitara edo egingo dugu bidaia. Bai, ze nire buruari galdezka ez, ara bidaiak, eta horren pentsatu nun. Gaina, zuekin gai hau jorratzeko ideia edo, etorri zitzaiten burura, zen lagun batek esan zian, bakarrik bidaiatu nahi dut, baina ez dakit noa jongo nintzateke, olako galdera duda gehiegi eta esan nion, bida, ni burura etorri zitzaizkidan, noski ezagutzen ditudan tokiak, eta berriro ere itzuliko nintzatekeenak. Eta orduan, lagunarekin neokitako elkarrezketaren ondorioz, zuek esan zen dietenen agurtzane, etorri, esan, itzain godet, berriro itzuliko banintz. Tokio ditara, itzuleri buruz. Nik hori oso garbi daukate, desente bidaiatuta ibili ondoren, ez dakit, zenbat toki berrietara joango naizen bizitzan, asko orainik, gaztea naiz, baina egon naizen tokiratik zenbatetara itzuliko naizen, eta horrek sortzen dit, holako hausnarketa, leku desentetara itzuli nahi nuke, eta aldi berean hor badago, itzulera haren arrisku, lekuak ez direla berdin izango. Hori ere egia da, ez? Zez guk gure imaginarioan, gure bizipenetan daukagu toki horren... Oroitzapena ez? Talako baten igual iristezea, baina karo, agian ez da
agian gu ez gea berdinak izango, eta tokiara ez da berdina izango, eta bizipenak ez dira berdina izango, orduan, hor gertaliteke, espektaktibak betetzea, edo ez betetzea, orduan, probatu behar da. Bueno, beste fokotik ikusi dezakegu bai, ez? Igual egon naiz leku batean, non esperientzia zan oso nahi izan, edo rekuerdo txarra daukat, eta nire buruan daukat, errepikatu nahi dut, bueltatu nahi dut, beste ikuspuntu batetik etortzeko, edo beste sensazio batekin etortzeko. Baita ere, hori ere ariketa ona da, ez, pixko bat horre ausartagoa izan behar dezu, ez, pixko bat daukezunen esperientzi txar hori, batzutan aztu nahi dezu, ez, baina, hori ere bai, bida. Interesgarria, bai. Bai, niri gertatu zait hori, badiaz Berlinekin, pentsa ez, zeiri interesgarria, zeiri kulturalki aberatsa, nik lehenengo bisita Berlini egin nionean, euskara munduan dokumentala grabatzen nebilen, bakarrik, antxe Ainhoa Añorga, Euskal Etxe giroan pixat zuzendari lanetan zebilena, eta bai, ni banetorren ja bidai luze batetik, herrialde asko, zama asko, ardura asko, bizkarra xisko egin da, eta iria enuen bat ere enuen topatu, nire burua iria hartan. Eta jendeak esate zidan, baina de Berlin oso guai, ez da? Bueno, ez bereziki. Bigarren aldi baten egon nintzenan lanean, Europako atletismo txapelketak zirela. Eta, beste tankera bat hartu nion iriari, baina hala ere, uste dut hirugarren aukera bat behar duela iriak nerekiko, nik iriarekiko, eta pentsa ez, hiri eroso bat, hiri, ez dakit, europear bat, hiri kosmopolita, hiri eklektikoa, hiri, ezaugarri guztiak dituena. Ez dakit nik Mexiko hirian erresiago topatzen du nire buruan, erresiago topatu dut ez, Berlinen baino. Eta hori bada oso norbera ez, zuk esaten zen una gurtzane, gu ezkara berdinak eta gu nola garen ere lekutara iristean. Eta diozun kasuan zu inigo behintzat, zetozen lankarga batekin, ardurekin, eta agian ez, daukazu burua, beste toki batean, eta hiriari, etzera ireki edo, ez? Zauderakon beste burua daukazulakon, beste pentsamentu batzukin. Agian itzuri beharko zenuke Berlinia inigo, 4-5, eta esan, Berlin. Jan nazazu edo jango zaitut, ez? Edo goza dezagun elkarrekin. Baina, hala ere, bigarren esperientzia eta gero, iruditzen zait Berlin dela hilabete 2 pasatzeko hiri bat, eta ez 4 egun pasatzeko hiria. Bueno, hilabete dauzkazunen niko. Hori da. Bai, badaude ez, nik uste badirela hiriak oso errex agertzen zaizkizunak, gero noski hiri horren atzean bigarren hiri bat dago, eta 3. hiri bat, eta 4. hiri bat, eta nahi adinak geruza. Nik izango nuke badaudela hiri batzuk lehenengo geruza horretan zaiak direnak. Ez direnak hain errex agertzen. Egia da. Eta niretzat Berlin horietakoa da, badaude auzo batzuk, nahiko eroso ibiltzen daitezkeen gustora, bere rolloa dutenak, baina ez da Kopenhague. Ez da niretzat Budapest. Erreka ondoan jarri eta hiriaren edertasun guztiola gainera datorkizula. Horregatik uste, nire ustez Berlinek denbora gehiago behar duela. Baina, hau nire, hemen Berlin. Buenos Airesea joan behar dugula. Gozen ba? Wow. Xe, flako, bárbaro. Irurok izan gara Buenos Airesen? Bai, noski. Nik gezurra kontatuko izet. Mate bane duzu. Ni naiz Buenos Airesen 12 ordu. Ara? Txilera egin un hilabeteko bidaia, eta aukerazion eskala egiteko 2 orduko edo 12koa Buenos Airesen. Eta aukeratu nuen 12 orduko eta orduan antxe egin un Buenos Airesen. Aterazina aeroportutik. Bai, 12 orduko bisita. Igual eskala luzexeagoa zen, eukin ditu 10 ordu, egun oso bat Buenos Airesen. Eta izu, ez da esperientzia txartxarra ere, hiri bat, Express, ez, bisitatzea. Egun bat, goiz, gozaldu, bueltat eman, bazkaldu, jarraitu, bai, ez da egokiena. Baina inigo, merezi ditu beste 12 egun. 12 ordu, 12 egun. Dudarik ez. 12 hilabetere bai. Beraz, noragoaz, Buenos Aireserako itzulera horretan? Bai, dairi bat, ni zuekin ingoeten bidai honekin ja 3. aldia izango da gona izela, ez? Bi fisikoki eta oain zuekin, kontu-kontuari bidaiatuz, eta Buenos Aires da, Argentina zoragarria da, ez? Baina Buenos Aires da, noski Argentinera junea elemezun normalean Euskal Herritikan,
Buenos Airesa iristen zea, eta bada, Argentina osoaren olakotasun hartuta oso zentralizatua dago herrialdea Buenos Airesen, probintzian eta hirian, ez? Baina bai da hiri bat, niretzako ni beti oso eroso sentitu izan du naiz, Buenos Airesen atzea eta aurrea autobusen gora eta autobusen bera, eta badira toki batzuk berriz joan beharko banu, gaur aipatuko ditudan toki hauetara joango nintzateke. Eta auzo bat kutxuna dut Rekoleta, auzoa, da olako auzo erresidentzial elegante bat, garaibatean Frantziatik joandako inmigrantek eraiki zuten auzoa, orduan bada pixko bat, olako badu elegantzia, olako eraikin dotoreak, antzokiak, eta orduan, bada pixko bat relindu, beraiek esango luketen bezala, ez? Eta bertan, Rekoleta auzoan, gaina hemen mai dauketela, mai antzerki gile, antzerki zale, bera antzerkia da, ez? Antzerkia irudikatzen du maiek, mai bida Rekoleta auzoan, 20. mende hasieran eraiki zuten Gran Splendid antzokia. Antzoki zoragarria, ez? Imaginatu 20. mendean Argentinako burgesia, Argentinako kulturzaleak antzokiera joten zela antzerkiaz gozatzera, eraikin elegante dotorea, gero bilakatu zen zineman, ze, historian ere, kulturak eukiduelako bilakara bat, eta gaur egunean da munduko liburutegirik politenetakoa. Eta da, zoragarria. 2000. urtean, erabaki zuen liburutegi bihurtzea, eta imaginatu ez palkoak eta antzokia zena, dena apalategiz beteta eta liburutegia da, eta da zoragarria da. Ez dakite Inigo zukor irudia jartzeko aukerarik badezu, naizean edo... Hortan nabil. Hortan zabiltzen, kontua da, hori liburutegi izateaz aparte egiten diela olako irakurketa poetikoak, eta kultur, literatura eta letraren mundua pilpilean dago, egia da ere, bisitari asko jasotzen ditula, ni bezalakoak, eta irratsaio hau entzun ostean, espero dut, entzulen batek ere apuntatzea bere agendan, edo ikusi beharreko tokietan, Ateneo liburutegi hau. Fixat, jendeak kokatzearen, hau izango litzateke, pixka eta handiagoa da, baina gurean Arriaga antzokia edo Victoria Eugenia antzoki bat liburutegi bihurtzea bezala. Besaulkiak kendu, hori da? Eta hor erdian liburu estanteriak edo topatuko genituzke, baina gero palkoetan barrena ere hor ze derra. Zoragarria da, Bai. Eta gaina, zuk diozunez, Arriaga bat, liburutegi bihurtua, ez? Ze zoragarria, Arriagak gaur egunean ere badu bere funtzioa eta jarrai bezala. Bai. Baina, imaginatu dezagun agian, olako katedralen bat edo elizaren bat, letren errepublika, ez? Bihurtua, ze zoragarria, ez? Niretzako... Ez dut buruan Euskal Herrian, adibidez, Bilbon kontzertu areto bihurtu zen, baina liburutegi bihurtutakorik? Ez dut uste, eta balego mesedez jarri idatzi gurekin harremanetan. Idatzi guri eta hurrengoan erreportajea egingo du horren inguruan. Bai. Eta, bertan musika emanaldiako egiten dira, tiodan bezala poesia errezitaldiak, eta, da toki bat, liburuak eta letra eta kultura maite dunantzako, nik uste... Noski, mantentzen duelako oholtza eta teloia eta hor, ez dakit, banbalinak, hori guztia hor dago, ez? Eta horrek ematen dio. Nik oholtza horri hartu nion kafe antzokiaren tankera, ez? Bilboko kafe antzokiaren, egon zaitezke gauez, beran, entzuten Ruper Rodorika, baina gero egon zaitezke hurrengo gunean gozaltzen, musikariak edo artistak egon toki hortan, ez? Orduan, baizu, gauzai tokiei edo espazioi funtzio ezberdinak eramatea. Hortxe, ez dakit, Zamudion edo Derion den baserri antzokia ere, eta badu puntu hori, ez? Taberna, baino holtzan, barruan, kafe antzoki baten girokoa, baina oso giro horretan, eta horrelako lekuak edarra dira, bai. Bai.
gustatu San Agustin kulturgunea bera. Bai, hori Azpeitian, ez? Azpeitian, hori bai da Eliza kontzertu ere areto bihurtutakoa. Hori da. Falta zaigu beste, asko gustatu zaigu Buenos Aireserako bidaia. Bai, bueno, eta Rekoleta auzoan jarraituko deu. Ze, Rekoleta auzoan ingo dugu bizita bizarroa, arraroa. Hilerri bat bisitatuko deu. Aha. Bai, pixkat, dirudiola, ze bizita arraroa, ez? Baina, bueno, Rekoleta... Badira oso turistikoak diren hilerriak, Bai, azken batean, hilerriak ere bizitzaren parte dia, ez? Eta Rekoleta aipatu dut izan dela auzo burgesa, oso auzo erresidentziala, eta noski karo, erresidentziala auzoan bizi dianak bai, hildako nere, ez dituzte edonolako hilerriak edo izaten, ez? Orduan, bueno, bisita hontan, Rekoletako hilerriko bisitan, bada pertsonaia bat, Eva Peron, bertan dauna, ehortzia betirako antxe bizidana, edo antxe ongo dana, eta, bera bisitatzea, edo modu batean ez, jake ez dagoen bizirik ikusiko, nitzaiten ez suertatu bere garaian bizitza, bisita bate badan eretzako, Eva Peronen hilerrera joatea, eta gaina, normalen egoten da, jende askok bisitatzen du, loreak okuitzaitu, eta, oraindik ere bada toki bat, nik uste, hilerrietara goazen bitartean, eta hilerrietan dagoen jendea bisitatzen dugun bitartean, jende hori ez dela sekula hilko, ez? Gure baitan jarraituko du, holako bisita bat hilerrira. Ados, hemen ikusten ari gara, bide batez gogoratu dut, adibidez, Salzburgon, Austrian, hilerria ere badela, oso turistikoa edo oso bizitatu berreko leku bat, eta hiriaren erdigunean bertan dago, oker espaniz Mozart bera antxe dagoela esango nuke, horregatik du Mozarten hiriak bere hilerrian alako indarra, uste dut ez, baina behintzat hilerrian Mozart egon edo egon bada leku bat, bizitatzen dena, eta ederra da, baduka, eta ari naiz ikusten Rekoletako hau, eta oso bestelakoak dira, baina badauka. Eta diozun bezala ez, inigo, askotan denok ditugu, ez? Buruan gure erreferenteak diren gizon emakumeak, edo historikoki, munduaren historian zehar, gauza gustagarriak dituzten pertsonak, kulturan, politikan, giza eskubideetan, orduan, hilerrietara joatea, bada pixkat beraiekin konektatzea, ez? Edo zuk dituzun, ez dakit, demagun, oso tipikoa izango da, Che Guevara. Che Guevara, Kubara jundan orok, Che Guevararen tumba edo bisitatuko zuen. Pixka bat berarekin konexio hori mantentzeko, ez? Orrun, nik orain baditut hor bisita batzuk pendiente, Mozart aipatu bezu, ni jongo banintzateke hiri hortara, jongo nintzateke, hilerri hori ikustea, nola baitera, badelakon konexio hori mantentzea, ez? Pixka bat, gure baitan bizirik mantentzea pertsona hauek. Aizue, Buenos Aires inguruan gabiltza, baina Laizter Mexikore ingo du salto, ez dakit Buenos Airesen oraindik geratu zaizkigu hor bizitatzeko lekuak? Bai, toki bat, bigarren kafean gaude, kafea maite dugu. Eta gaude matearen herrialdean, baina barkatu, Buenos Airesko kafetegi elegante bat bisitatuko deu, kafe Tortoni, nik kafea maite, zinez maite, orduan, netzako bisita hirietara jotena izena edo tokietara, kafesne ehar bat hartzea da munduko gauzeik eharrena. Orduan, Buenos Airesen, Tortoni kafea. Da, 1848an irekizitun atek, eta da olako denboran bidaiatzea modukoa da, ez? Nostalgikoa garen ontzako, olako toki goxoa da, betiko egurrezko estetika hori ez, aulkiak, egurrezkoak, maitxiki horiek, zoragarria da. Beraz, nik bigarren kafeko entzule hoi, kafe Tortonira. Eta gainera, kafezaleak bazarete, baina tango zaleak ere bazarete, kafe Tortoniren gainean justu dago Academia Nacional del Tango. Hoi ba, zue. Baita horretute, Gardelen maia dagoela Tortonin kafean, eta garaiko ez, Argentinako kultur munduan zebiltzan, pertsona horiek
hortxe biltzen zian, nei gustatuko litzaiake entzute eukitez dituzten izketaldiak, elkarrizketak eta ez, hoiek etzien grabatu. Bueno, eskerrak ere ez, askotan denez dago grabatu beharri, baina bueno, garai hartara bidaiatuko nuke ez, eta pixko bat ikusi nolakoa zen gizartea, jendea, eta nire nostalgia likatu. Horrelako psikofoniak lortzen baituzte, jutea horrelako leku batean eta berreskuratu hango elkarrizketa. Bai. Aizu nahi baduzu, azken minututan murgiltzen ari gara, aurrera egin bar dugu, Buenos Airesen geratuko gara, Bale. Eta, aizu, aipatu diguzu, gaur esan digu bai, genaizuela Mexikora joan, Iranera joan, Denet toki guzita. Gorde, torreko, egingo ditugu bidaia horiek lasaiago. Ado. Zebestela presaka ibiliko gara eta bidaiak ez dira bortxatu behar. Ez, bidaiak lasa inberdie. Bai, hirietan horre txek ibiltzea ez da gauza ona. Nik gauza bat aipatu nire liburuekin lotuta, jake Buenos Airesen gelditzen gara. Bai, venga, Buenos Airesen geratuko gara. Ateneo liburutegia eta aipatuta. Nijo nintzenen Santelmon ziren denda pilo bat, trueke dendak eta liburu zoragarriak. Eta nire lagun kaitosekin, igual hartu nituen 20 bat bido zena liburu, eta banatuta 2 motxiletan. Eta karo, hilabete terdiko bidaia, eta lehenengo egunetan Buenos Airesen, ez dakiz ez pixu. Bai, hori azkereko unen inberda. Bai, baina gure bidaia bukatzeza Rio Janeiron, orduan ez, karo, handik beste gauza batzuk, eta nire laguna beti esate, zu kabroi, zelako pixua, hilabete terdi zure liburuekin. Baina, egia da, Santelmo auzo ere zoragarria da. Benetan, Buenos Airesek 12 hilabete esan dezu inogo ez, bai, 12 hilabete merezi ditu, Bai, gure lankide Maite Bidarte gontzenan, horrek urtean ikuste, ez da git, 4-5 hilabete, eta bai, bidia latza. Bai, eta gero mugimendu asko dago, esan dut ez, Argentina azkenean herrialde handia da, eta oso zentralizatu dago Buenos Airesen. Horre baditu bere gauza onak eta bere gauza, ez ainonak ez, baina bai, hori, jazz musika entzuteko aukera, Kafe Tortonin, nik uste ostiral gauero edo larumat gauero. Jam sesionak egiten dira? Bai, orduan, imaginatu ez, bazoaz liburu Ateneora. Gero kasualia ez, Tortonin hartzen duzu kafe bat, eta han jakitzezu gauen dagoela kontzertua. Zenbat gauza egiteko, zenbat jende ezagutzeko, zenbat momentu bizitzeko. De boca y de nombra vivir con el alma cerrada a un dulce recuerdo. Haren nintzen pentsatzen? Zer egin nintzen pentsatzen? Joan nintzit burua? Zer egin nintzen barun ara? Inigo? Ui, adina. Ara. Wow. A ber, kartel, Buenos Aires, jasa, musika, bagoaz, ez goaz? Bagoaz. Bai, badakiz ere esan behar nuen. Gainera, azken urte hauetan gauza bat irabazi dugula Buenos Airesen da. Etxontako lagun bat. Marakostedin Uriburu, gure Argentinar euskaldunena, gure euskaldun Argentinarrena, Buenos Airesekoa da, euskeraz ikasi zuen, hemen unibertsitateko ikasketak amaitu zituen, bere masterra esango nuke hemen egin zuela, gure kolaboratzaile da, eta beraz orain, Buenos Airesera joaten den bigarren kafeko edo zinentzulek, aukera izango du, ez Marcos Tedini idatzi da, izu Marcos, erakutsiko aldia zu eta izu, gardelen munduan murgiltzea, erdietxekoa den lagun batekin, ez da gauza txarra. Earra. Futbol zale amorratua da hori bai, hori jakin barru zuen. Dadil oraindik Argentinaren garaipena digeritzen. Baina konturatu zaret, ez dakiz zama minutu Buenos Aires buruz izketan, eta ez dugu aipatu futbola baina arte? Ez. Earra, kurrikuren. Baina, Barkatu entzule, baina ez kurrikuren. Baina Buenos Airesen oraintxe futbola borbor dago, oraindik. Eta jarraituko du. Bai, jarraituko du. Aizue, agurtzen joan behar dugu segituan agurtzan belauntzaren, baina ja, gardel giroan gaudela, gardelen kantu eder hauekin. Tortonin kafe bat. Buenos Aires haundia da gainera, hainbeste dagoan bizitzeko ikusteko, hirien geruz eta zari ginela zemat geruza izan ditzake. Buenos Airesek. Asko, eta errealitate oso dispertsoak. Esan nahi zutan ere, geruza asko dago, bizi molde asko dago, eta, rekoleta da, lo más txeto, esango luketera bere, erretxeto, ez? Oso, hemen dioguna, pijoa edo bizkatez, baina gero badaude bestelakoak ere, baina, jakegoa zen bigarren kafean bisita ditera,
atsegina ikia. Bai, gero hori da, denboraren araberakoa. 12 hilabetetan askorako ematen du, aste betean, kaso, badaude horrez, ikusi beharreko goza batzuk, baina, aste betean batzutan ere, norberak nahi badu, gal laiteke ez, eta pixkate bertakoekin, hain beharrezkoak ez diren lekuak hain beharrezkoak ez diren lekuiek ikusteko aukera suertatzen da. Bai. Edozein lekutan, edozein txiringitotan, tortoni kafean izan beharrean, edozein txokotan. Hori ja, hobena daia lagun bateitea bertakoa, eta ja esatea, torri nirekin, eta orduan, emate zaitu gorako txoko ez ezagun egitera, eta hor ja, aste zaila herria, iriak gehiago maitatzen. Eta hor nahi ez itzuli, 2, 3, 4 eta 5 aldiz. Aizue, Buenos Airesera itzultzen ari ginen agurtzane belantzaranekin, urrengo bisitetan beste hiri batzuetara itzuliko gara agurtzanerekin, ze itzulerak beti du zerbait xarmangarria, eta hori dastatzen jakin behar da. Agurtzane belantzaran mila esker eta laizzer arte. Zuedi, aio. Por una cabeza, toda la locura, que besa, borra la tristeza, calma la amargura. Por una cabeza, piedra me olvida. ¿Qué importa perder? Ai, Gardel. Kubagoaz aurrera, musika giroan jarraitzen. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Aurrera goaz, azken txampan luzea daukago orain arratsaleko 6etara bidean, asteburuari ongitu horriman aurretik, eta Maialen Tellabide gurekin dugu, beste ostiral batez, gaur, ez dakit giro hauetan, nik ikusi hemen gidoian lehenengo galdera, jakingo altzenukete esaten norena den aurreko pieza, arratsaldeon, Maialen? Arratsaldeon? Batek pentsatu ezak igual zinefilo batek igual gaur Kubricki buruz hitz egingo deula. Ze, hau, la naranja mekanika ikusi bali madezu, pieza hau zeitxuan kolokatzen dezu, baina ez teu Kubricki buruz hitz egingo, baizik eta Wendy Carlos buruz hitz egingo du. Nor da Wendy Carlos? Nor da Wendy Carlos? Nor da Wendy Carlos? Wendy Carlos da musika elektronikoaren iraultzaile isiletako. Horrekin zesanet, emakume honek gauza oso garrantzitsuak intzitun musika elektronikoaren munduan, baina ez du inork ezagutzen. Hor dago asuntoa, inork edo ia inork, ez hitz potoloa da inor. Baina oso ez ezaguna da emakume hau. 1939an jaietakoa, 83 urte ditu, eta Rhode Islanden jaiotakoa, estatu batuarra da baita. Musikan eta fisikan lizentziatua. Kombinazio berezitxoa, musika eta fisika. Berezitxoa, baina ez da hain arraroa. Ez musika elektronikoan aitzindari izateko hori da, badauka bere logika, ez da? Dauka, bai. Eta 60ko hamarkadaren hasieran Robert A. Moog, ezagutzen dugu, Moog edo Moog. Janik Moog deitu izan dut beti sintetizadoreak. Hori da, Robert A. Moog, da Moog sintetizagailuaren asmatzailea, eta Wendy Carlosek lehenengo prototipoak, 60ko hamarkadako hasierako lehenengo prototipoa perfekzionatzen eta digamos, soporte teknikoa ematen lagundu zuen, eta bere izan zen instrumentu hau
erabiltzen ikasi zuen lehenengo pertsona, eta batez ere erabilera hori oso modu arrakastatsuan egiten, alegia. Oso ezaguna egin zuen instrumentua, bai, mainstream bilakatu zuen, hori zan nahi nuen hitza. Ez bakarrik akademikoen artean edo kontserbatorio mailan edo ingenieroen mailan, baizik eta guztientzako instrumentua bilakatu zuen. Eta Moog sintetizadore horiek oraindik esango nuke direla sintetizadore gehienen oinarria, bai, hori da, bai, hau izan da garrantzitsuenetakoa, 60 mendeko hola musika teknologikoaren edo musikaren teknologian, hori izan nahi nun, barkatu, hola aurrera pausua handiena, ze gerora 20 mendeko musika definitu du, eta baitare gaur egungoa. Eta dakagor, korte txiki bat, 60 hamarkadakoa, lehenengo esplikazioak inglesez daude, baina lehenengo azalpenak ematen, da lehenengo soinua. Electronic music began as an experiment, but now after nearly 30 years of development, most of the world's studios are still using laboratory equipment designed for experimenters. The R.A. Moog 900 series modular electronic music instruments were designed and built with a composer in mind. They were developed over a 12-year period with the consultation of many experienced composers and technicians. The instruments combine a high degree of versatility with straightforward and convenient BBC-ko reportaje bat, eta, claro, garai hontan, Wendy Carlos oraindik ikaslea zen, uste Browneko unibertsitatean, eta Moog ingenieroa eta asmatzaia zebien bere 2 toneladako instrumentua unibertsitatetatik paseatzen, interesa sortzen zuen. Eta mundu guztiak pixkat paso intzun, baina Wendy Carlosek esan zuen, ostras, ze ospera da hori, interesgarria da. Eta esan bezala, bere fisika jakintzak eta konposatzaile jakintzak baliatuta, azkenean kaleratu zuten instrumentua, eta gerora baita ere, uste 60ko hamarkadaren bukaeran, Mini Moog sintetizagailuare atera zuten, que bueno, mini, hori, 2 tonelada izan barran bat, baina... Orduan, gaur egun minimu japaida aparato txiki xamar bat, ordenagailu baten zabaleroko... Bai, pareta oso bat okupatzen du instrumentu honek, bai, orduan, bueno, ez da gauza txikia. Fisika aipatu dugu eta entzuleak esango, bueno, zergatik dago horrelako lotura, bueno, batetik musika eta fisikaren artean, badago lotura bat, lotura asko daude, azken finean musika vibrazioa delako eta vibrazio hori uinen bitartez heltzen zaigulako, ez? Eta hor badago ja fisikarekin lotura bat. Sintetizadore hauen kasuan, gainera, oraindik ere instrumentuen izena, uinen sintetizadoreak dira, sintetizador de onda, ez? Bai, hori da. Eta fisikarekin lotura nagusia, hori xeduz kasu honetan elektronika hori guztia manipulatzeko tresneriaren bitartez, hartu uin konstante bat, edo zein, eta hortik aurrera azten dira eraldaketak. Eta hor, bueno, maiztasuna aldatuta, afinazioak eta notak aldatzen dira. Eta forma aldatuta, eta hori guztia, eta gero teklatu baten bidez kaleratzen dezun soinua, ez? Eta gero, grabatzea, klaro. Eta asuntoa zein da, nik hau planteatzen dut iraultza bat bezala, zeren musika elektronikoa existitzen zen, 60ko hamarkadan eta 50 hamarrekoan baita, baina zen zerbait oso baztertua musika akademiko munduan, agian ezagutzen dituzue 20. mendeko ismo artistikoak, bai arte piktorikoan eta dantzan eta literaturan oso ezagunak dira, kubismoa, futurismoa, ez da gizer. Baina musikan badago bat dela gazteleraz esango dut, euskeraz ez dakit, nola itzuliko, musika konkreta. Oso izen raroa, musika konkreta. Musika zehatza, ez? Bai, baina bueno, kontua da ismo hoietako bat, bere momentuan, 30 eta 50 hamarkada hortan, musika hau garatu zuten musikariek konbentzituta zeuden musika hau izango zela gerora geratuko zen estetika eta hori dana, baina bueno, ismo gehienak bezala desagertu egin dira edo galdu inda behaien erabilera eta gatu dira zerbait zerbait ikasten deguna musikariok historia dela musika ikasten degunean eta jazta. Baina hauetako hola musikarik edo konposatzaile garrantzitsuenetako izan da Stockhausen eta jarnei zuet 50ko adibide bat, hori jakin dezazuen zertzen musika elektronikoa hau iritsi baino lehenago.
Oso gauza arraroa, abstraktua eta performatikoa. Ez da nundik hartu hau. Eta hau da honen grazia, ez da holan nundik hartu. De hecho, graziosoa da, plantatu zuten, digamos guztiari buelta bat nahi ziotela eman, eta kontzertuetan ez zegoen musikaririk estenatoki gainean, edo ez zegoen aparatua manejatzen zuen inor, baizik eta bakarrik bozgorailuak estenatoki gainean, 2 bozgorailu ikiarri handi, eta zarata. Eta jazta. Eta orduan, zan oso hori arte kontzeptuala, abstraktua hori dana, eta klara, guztia, pues jo que sé. Pixkat garaikidea ere, bai, ez daitezela aserretu musika garaikidearen sortzaile eta zaleak, baina pixkat garaikidea nozilla kanbakin jatia bezala, gustatzen mani bazaizu zuri intzazu, baina ez duzu eroskin aurkituko, ez dakit nola esan. Stockhausen estudi ez duzu eroskin aurkituko. Ez. Bueno, ja inigo kendu kaka hau, ze jasangitza da. Ordea kontran daukagu 1978an Switch on Back diska, dela Wendy Carlosen lehenengo diskoa, eta sintetizagailuarekin benetako instrumentuak imitatu daitezkeela demostratzen du. Alde arra, Zango nuke. Hau ejekuzio perfektua da, arpegiadorea bat zegoen dagoeneko? Ez dakit. Ez nago ziur, baina berak jo dituela kapa guztiak, seguru. Kontan eukin nondi gatozen, eta Stockhausen oso modernoa zen. Eta honen eta Stockhausenen artean 10 urtetako desberdintasuna dago, gutxi gora bera, 10 zerbait, baina Wendy Carlos iritsi arte etzen inoiz planteantu musika elektronikoa edo sintetizagailua melodia bat egiteko erabilizitegenik. Orduan, zein da hemen iraultza? Wendy Carlosek hartzen du instrumentu berritzaile bat edo aparatu berritzaile bat, bere ezagutza tekniko eta musikalekin garatzen duena, eta erakusten dio bai ikusentzuleari eta bai akademiko rantzioenei orain arte egin den berdina egin daitekela, baina beste timbre batekin eta beste baliabide batzurekin. Eta horraitik da iraultzailea. Ze gaur egun ezagutzen dugun sintetizagailu soinua hontan oinarritzen da. Osea, ez da sintetizagailuko pad bat edo base bat erabiltzen dugunean afinatuta dago. Edo akorde bat osatzen du. Edo, digamos, estruktura musikal oinarrizkoenak betetzen dituztela. Eta hau da Wendy Carlosek demostratu nahi duena, ez? Instrumentua berabili daiteke beste edozein instrumentu bezala, eta nahi dut ikusi, 20. mendean Bachek nola sonatzen duen. Ez? Hau guztia da disko osoa, Bachen musika, eta berak kapaz kapa grabatu zuen teklatuarekin, soinu ezberdinak bilatzen, timbre bakoitza bilatzen, eta Jesukriston lana da, eta rekonozimendu eta fama handia irabazizun, 3 Grammy irabazi zituen disko honi esker, eta hamarkada hortako talde pop eta rocketan izugarrizko impactua izan zuen, Doors taldea hasi zen lehenengo sintetizagailu soinuak sartzen, beraien lanetan, Rolling Stones, ere, de hecho, anekdota dago, Mick Jaggerrek erosi zuen minimoka, baina etzekin erabiltzen, eta orduan netzun erabili. Baina, eta gero beste bat izaldu zion, baina bai, erabilera asko zabalduzun, eta batez ere musika, industria revoluzionatzen du. Oizko hori da asuntoa. Zaudana bere etxetik da bere katuez inguratuta. Zaudana bere katuekin indu. Zeo, no? Bai. Eta sariak ere jaso zituen disko honengatik? Hoi da, 3 Grammy, esan dut. Bai, adi, Inigo, joe. Ari naiz, azpimarratu nahi nuen. Da, garrantzitsua, 3 Grammy irabazi zituen, diskaetxe hola oso txiki batekin, osea, ez pentsa inorrek kasu intzionik, hau berak bere proiektua planteatu zunean. Bere xoxak erabili zituen naudan aurre ateatzeko, eta bai, hori bai, gauza garrantzitsua esan berda Wendy Carlosen inguruan. Arrakasta handia irabazizun, honekin, oso famatu egin zen, baina 10 urteko itxiera bizi izan zuen ondoren, justu ondoren,
Zeren, hau ez nuen nahi esan hasieratik, ze ez zait iruditzen pertsona bat honengatik definitu behar denik, baina Wendy Carlos pertsona transgeneroa da. Ados. Walter Carlos bestela jaio zen, eta diska hau atera zuen momentuan, 78ko hau Switch on Bag, oraindik gizona zen. Alegia, noski beratzen sentitzen gizona, eta beraia hasi zen urte justu lehenagoko urteetan bere kondizioa edo bere transexualitatean bilatzen ikertzen edo autobilaketa hori da, batez ere unibertsitatean zeuden hainbat ikerketen ondoren eta bar, identifikatua sentitu zen, eta esan zuen, ostras, ni kategoria hontan nago, ez? Eta justu disko atera eta hilabete gutxi dara, bere trantsizioa hasi zuen. Eta, klaro, horrek aldaketa fisikoak ekarri zituen. Eta, klaro, zuk esplikatu jendeari 60ko hamarkadan, atera dezula disko bat Walter Carlos bezala, eta hilabete gutxitara ez zarela Walter, zarela Wendy, ja zura hotxa ez dagoela hemen, baizik eta hemen goian, zura ez dela askoz ere lehunagoa dela, eta emakume itxura duzula. Ze ospera pasada. Gaur egunen kostatzen zaio jende pila batia ulertzea, ez da imaginatu zertzen 60ko hamarkadan. Eta antxietate handia eta beldur handia garatu zuen publikoak esango zuenarengatik, ez? De hecho, egin zituen pare bat agerpen publiko, nun gizonez mozorratu zen, teknikoki gizonez mozorratu zen, alegia, jarri zituen patilla faltsuak, makillatzeko arkatz batekin hileak margotu zituen, eta gizonezko arropak jarri zituen, eta hori guztia, eta Jesukriston beldurrarekin atera zen estenatokira. Eta badago, inorrek kuriositatea baldin badauka zein ze aurpegi duen emakume honek ikusteko edo zein egoeratan bizi zen, badago YouTubeen korte txiki bat, BBC-ko reportaje batena, nun berak esplikatzen duen nola funtzionatzen duen sintetizagailuak, bastakit 70 hamarkadako hasierako izango da gutxi gara bera, eta hor ikusten zaio patilla faltsuekin, ia oso arraro, eta bar. Orduan, trantsizio zaldia izan zuen emakume honek, batez ere, epaiketen beldurrengatik, besterik gabe. Eta 10 urtez, naiz eta bera oso famatua izan zen, etzen etxetik atera ia, eta, zuk pentsa, imaginatu, Stevie Wonder zutaz galdezka daola. Osea, nik dana ematen diot, Stevie Wonderrin, itaz galdezka baldin badao. Emakume honek, no, ez da de viaje. Osea, lagun bat zeukan, eta ez dago, bidaiatzen dago, eta goiko pixuan zen, baina etzun nahi publiko egin bere kondizioa, eta guzti zilegi da, dana esan berda. Bakoitzak bere prozesua aldun moduan eramaten du, eta nahi duen moduan. Baina, behingoz, nola da, 78an Playboy aldizkarian, elkarrizketa bat eman zuen, eta bertan, hori 10 urte geroago, presentatu zen berriro mundura, Wendy Carlos bezala, bere transizioa esplikatuz eta hori guztia, eta naiz eta berak gehiago hitz egin zuen bere lanaren inguruan, momentu ontara, garai hontan ja La Naranja Mekanika aterata zegoen, eta uste besteren bat baitare, beste pelikularen bat, eta diska gehiago, Playboyek garrantzi gehiago eman zion bere transgenero baldintzari, bere lanari baino. Orduan, nahiko desadostasunan dago bera, eta publikoki esan du egin dituen akatsa handienetako izan dela entrevista hori ematea. Baina, bueno, horrela jakin zuen munduak, jada etzela Walter, baizik eta Wendy. Entzuten ari garena, da La Grazia Ladra, dela Rossinirena, baina, klaro, batematek esan dezake, baina pixka raro sonatzen du, ez? Klaro, eski sintetizagailutik pasatuta dago. Da La Naranja Mekanikako Clockwork Orange, hori da. Kubricken pelikula, 72koa, eta, digamos, kasu honetan, Wendy Carlosek erabiltzen du Switch on Bagekin erabiltzuen baliabide berdina, dela klasikoak hartu eta sintetizagailutik pasatzea, badaude estena oso mitikoak non dagoen protagonista hola begiak irekita, eta Beethoven sonatzen du, eta gitarra saltzen da, eta, bueno, pues hori guztiak, berak arreglatutako, berak bonlatutako piezak dira, sintetizagailutik pasatuz, eta gainera, pelikulak daukan errealismo
bortitzonetan jolasten du musikak, zeren, klaro, zuke aiza entzuten pieza ezagunak, eta más o menos soinu berdina daukate, baina dago zerbait esaten zuna, hau ez da betikoa. Ez hau ez da betikoa. Pelikularekin... Timbrea, harmonia eta melodiak eta berdina dira. Eta pelikularekin berdina, behintzat nik lehenengo aldiz ikusi nonean berdina pasatu zitzaiten, ez neon seguru errealitatea zan, edo etzan da, naiz ikusten. Gaina klasean jarri ziguten da oso konfusa neon. oso konfusa, enun ulertu. Lehenengo baten, gero bigarren aldiz ikusi nonean, bale, jazta, ulertu dut. Baina, bai, oso pelikula kuriosa. Gero 80an, beste pelikula mitiko bat, El Resplandor, The Shining, musika ere berea da. Hauxe. Kasu honetan, bere musika originala da, etzun beste piezarik moldatu, eta esan behar da, hemen soinu banda osoa ez dela berea, ligetiren pieza asko daude, baina hola ezagunenetakoa dela hau, esango nuke inork ikusi baldin badu, eta nik ez dela ikusi ez naiz gai beldurrezko pelikulak ikusteko, hor da nere limitea, ezin dut, bestela ez da horik ingo. Hau da ezagunenetakoa, nik badakit hau ez pelikula ikusi, baina badakit hau El Resplandor dela, eta bai, berea da. Eta azkenik, Tron, dela zientzia fikziozko lehenengo pelikuletako izango da, Disneyren pelikula, oso pelikula raroa, dana esan berda. Eta musika, pelikula bezaina raroa. Bai. Hemen argita garbi mundu esperimentalago baten sartu da. Gainera instrumentua ere garatuago dago, pixkat gehiago hurbiltzen da biolinek egiten dutena. Eta soinu banda osoan zehar badago kombinazioa instrumentu errealak eta instrumentu sintetizatzaile. Hau 82. urtekoa da. Hori da, 82koa, bai. Orain entzuten nahi gana da justu Water Music and Tronaction, edo ez da nola itzuli hori, baina bai, oso pieza arraroa entzun unian, izan como, ostra, hau entzunin, berdute? Zau da, oso gauza arraroa, eta hor nabaritzen da bere komposatzaile adarra, eta batez ere bere vanguardismoa. Ez dela vanguardismoa azkenean ez da bakarrikan egitura tradizionalekin puskatzeko bidea, baita ere da harmoniarekin jokatzeko bidea, edo harmonia tradizionalak albo batera utzita zerbait berria planteatzea, kasu honetan dago politonalitatea, dago polirritmia, daude kapa asko aldi berian sonatzen, eta bai, oso musika raroa da justu hau, baina gero nola pelikulak bere gora berak ditun, egokitu egiten da gora bera horietara baita ere, eta badaude pieza atseginagoak esan dezagun. Eta ekin nola esan. Bai, eta hor ere, metalezko haize instrumentuen koloretara hurbiltzen. Ez dakit nastuta balin badodeia, zein dan zein. Claro, eske hor dago grazia, nik uste hemen, honen grazia da timbrikarekin jolasten duela pila bat, eta zer dan benetazkoa eta zer dan, benetazkoa zena zer den akustikoa eta zer den sintetizagailutik pasatutakoa, linea hori ez dago hain argi entzulearen. Hori, gaur egungo soinu bandetan ere, aurrekontu ikaragarriak ez daudenean, eta batzutan aurrekontua egonda ere, konposatzaileek erabakitzen dute, ez? Badaude oinarrizko goza batzuk, gaur egungo sintetizadoreak dira azken finean noski, baina instrumentu orkestralen timbretatik, koloretik oso gertu daudenak, oso gauza onak egin daitezke gaur egun ordenagailuan edo instrumentu virtualen bidez, baina batzutan ahazten dira, ez grabatuko dugu soka sekziotxoa, edo grabatuko dugu klarinetea, edo grabatuko dugu beste hau, eta dena nahaztuta lortuko dugu, Claro, baina teknologiak asko hobetu du, eta orduan
entzulea konfunditu dezakezu. Garai hontan etzen hain erresa entzulea konfunditzea, oraindik zertzen ordenagailutik pasatutakoa da, zertzen akustikoa oraindik oso nabarmena zen. Baina, berak lortzen du, moga dominatzen du ikiarri. Gomendatzen dizuet ikustea argazkiren bat edo bideoren bat, Jesukriston katxarroa da. Bai. Hor, ordenagailu bat, ez bali mazia teknologian oso abila, eta ordenagailu baten jasatezu, botoi gehiagi, flipa, oingo, ez katxarro horrekin kable hartu, ez dakit, espaldiko zentralita bat ematen du. Hori da, patx analogiko edo kable bidez zirkuito ezberdinak sortuta, hori da, lortzen dira. Claro, berak egiten duena da, timbre bakoitza manipulatu. Hor dago, grazioz, ez dago, nola da, liburutegi bat soinu ezberdinekin deskargatzen dezuna, eta ez, berak sortu ditu timbre ezberdin horiek, eta berak manipulatzen ditu timbre bakoitz horiek, eta grabatzen ditu, eta editatu egiten ditu gero, eta gero gainetik beste zerbait grabatzen du, oso prozesu luzea da, eta ez dakit, oso artisau prozesu, ez dakit nola esan. Bai, eta hor lanpila da horren. Zinta analogikoaren grabagailuekin, eta magnetofoiekin, eta oso arkaikoa. Laborategi bat ematen du, argazkietan murgiltzen mazarete, Wendy Carlos jarri, eta hor badago bat paper batzuk, zeit partiturak izango diren edo, eskuan dituela, eta beldurra ematen du. Bai, kriston katxarroa da. Eta gero bi katutxo beti, hor aurreatatzera, zerbait mugitzen bale maizute, akabo. Bai, da, jende asko esatezun da, nik nahet izan emakume hau bezalakoa zarra, nire gelan sartuta bi katurekin. Ta naheten nahiten. Da, bai, pixkat energia hori transmititzen du, ez? Da, hola gero, hola bukatzeko, badago lan bat, Sonic Seasonings, 1984koa, bere musika originala, euneko eunean. Ez da oso disko luzea, bueno, a ver, ni beste estandar batzutara oitu nago. Igual beste bakoitzeko 20 minutu irauten du. Dago, hori, urtaroetan oinarrituta udaberria, udazkena, negua, eta bar. Eta, digamos, ambient musika edo batez ere 80 eta 90 hamarkadan musika elektroniko hori ambienterako erabiltzen den, eta hori dena, horren aurrekari dela esaten da, ze da oso musika etereoa. Osea, airean dagoela ematen du, eta gehiago atmosfera bat sortzeko beste zer baino. Eta baita ere oso musika berritzailea, oso raroa. Eta ez dakit gomendatzen dizkizuet entzutea, disko hau batez ere Sonic Seasonings, osea, de fondo eukitzeko ideala. Ze ez diozu arreta ondirik jarri behar, baina zerbait desberdin entzuten zaude gutxienez. Eta gainera estilo bat markatzen du, genero bat atera zan gero hemendik, naiz eta berak etzekin ez, edo bera etzen konstiente izan zerbait berritzailea egiten naizenik. Ta bai. Ta disko desente ditu, desente 20 bat izango ditu. Eta dauka bat oso graziosoa, da masterclass moduko bat, sintetizagailuan nola erabili esplikatzen duena, track bakoitzean. Eta bukaeran nola emakume hau beste liga baten dago, bere abileziarekin eta bere jakinduriarekin, hau igual inigori interesatzen zaio, afinazio ezberdinen planteamendu bat egiten du. Nola ez dan konposatu behar beti afinazio estandarrarekin, baizik eta afinazio simetrikoak, afinazio, nola zan, mikrotonalak, ez da gizertan movida hoi edanak, esatezula, Andra, nere belarriak ez duain besterako maten, eta buruak oso matematikoa da dana esan berda, baina nola sintetizagailuarekin segituan alteratu daitezken afinazioak, berak horrekin jolasten du baitare, eta beste baliabide, konposatzeko beste baliabide bada, musikaren afinazioa. Zen duzu, niri interesatzen zaidara, baina esan nuke Juleni interesatzen zaiola gehiago orkestrako timbalen afinazio lausoa. Afinazio lausoa. Aproximazio afinistikoa. Bueno, igual. Nahiko lan izaten dugu. Bai, ez da erresa izaten timbal bat afinatzea. Bueno, eta akordio orkestra batekin afinatzea are gutxiago. Nola afinatzen dira akordioa? Niko indik izakit. Estandarra 240 hertziotan. Ez, esanet, nola teknikoki? Barruan akordioak harmonika bat harmonikak ditu, bai eskuindea, bai ezker eskuan, eta harmonika horiek aho soinu harmonika estandarraren berdintsuak dira, bakarrik luzeagoak direla. Eta harmonikaren barruan daude xafla batzuk, bibratzen dutenak putze egiterakoan, kasu honetan auspoak ematen dio airea, ahoak emango liokena, eta xafla horiek manipulatuz, pixka bat, esan nuke lijatu bezala egiten direla. Zelan, ez? Bai, akordoi baten afinazio oso bat,
akordiak dituen erregistron arabera eta tamainaren arabera 350 euroren bueltan ibil daiteke. Pianoa baino merkio? Ez? Bai, piano bat 1 eurotan afinatu ez du. Horregatik garestigo. Piano bat baino garestiago. Ostra, barkatu, pianoa merkio. Oh, Pianoa merkego. Gane ostirala. Bai. Pianoa merkio dala, esan dinu. Bai, gure pianoa laizter afinazio baten bueltan beharko dibili, demoraldiaren bigarren txampau egin dezan, eta bai, 120 euron inguruan ibiltzen dira afinazio. Nik azkena Iruñan ia 200 kobratu zidaten, ze hain gaizki zeonko itaua. Hain gaizki, tonua galduta zekan, orduan lehenengo tonua jarri berizintza izan genion, da gero afinatu, orduan garestixo. Hori, badakizu badaudela pianoen eskubideen eta pianoen giza eskubideen defendatzaile diren taldeak, eta Barkatu? ez, baino mereziko luke zure pianoak, norbaitek bere interesak defendatzea, piano batei tonua galtzen uztea ere. Ja, bueno, bai, arrazi. Lotxagabea. Ja, bai. Bai, akordoi bat garestitxo afinatzen da, baina ez dira alako maiztasunarekin afinatzen, hori ere egia da. Ondatzen du, ez? Ose, bestela, ostra, ondatzen du eta batzutan gerta daiteke berotu batean xafla bat desafinatu izatea, eta hori bakarrik zuzendu behar izatea. Baina harmoniko guztien ez, afinazio oso horren lana, ez dakit akordonista profesionalek galdetu harko niokin, Iñaki Diegezi, edo horrelako jendeari, edo, ez dakit baino, ez dut uste maiztasun ikaragarriarekin egiten direnik. Interesante. Aizue, ze Afrique Beauty in the Beast, hemen bizkuntza daude ez da? Bai, ze Afrique da abestiaren izena, da Beauty in the Beast da diskoa. Hori da. Oso disko luzea, gana, esan berda, ez dakit, 5 track ditu nolako zerbait. Track abestiak ez da? Bai. Ze anglofona etorri zaren. Kantonekin agurtuko dugu Maialen Tellabide eta agurtuko dugu ostirala, egia esan, plazer bat izan da, Wendy Carlosen mundu hontan murgiltzea eta sentitzea ze ezaguna den hain aitzindari eta halako lana egin duen emakume baten bizitza. Beraz, hortxe utziko dugu. Ez horregatik. Eskerrik asko, Maialen, eskerrik asko. Eta ze Afrique Beauty in the Beast honekin, gubagoaz asteburura bidean. Eskerrik asko, Maialen. Ez horretik. Julen Goizketxe Arbe gozo, astelen arte. Niri Wendy Carlosen unibertsuarekin buruak eztanda egin dite. Asteburua behar du deskantzatzeko. Gizajua. Bazuek entzule deskantzatu, frikixamar jarri bagara barkatu, baina batzutan erosotasun zonatik ere atera bat zaizue pixki bat. Erosotasuna izan dezazuela asteburuan, gozatu eta astelenean, plazer baduzu 4 eta 5 hemen izango gara. Naiz irratian, bigarren kafean. Aio!
Keep calm and bigarren kafea.